Joaquin Almuniaren prentsaurrekoaren atarian Sestaoko Lanabaleko enpresa batzordeko kideak oso urduri ibili dira. Lehiakortasunerako komisarioaren lehenengo hitzak entzun eta berehala antzeman diote zer zetorren. Urduritasunetik haserrera igaro dira une batetik bestera. Porque este la Almunia es muy listo, dice, no, sí, no, los inversores, como que salen los inversores de las macetas. A veces cree que los inversores se cogen aquí y salen, hombre, por favor. Almuniaren agerraldiak zalantza gehiago dakar, langileek esan dutenez, orain estatuko ogasun arloaren esku dagoelako zenbat diru bueltatu eta ze epetan. Horregatik sektorean diharduten 7.000 langileek eskatzen dute behingoz ontzigintzan inplikaturik dauden armadoreak, inbertsoreak, ontziolak eta sindikatuak guztien artean akordiotara heltzea sektoreari oreka eta lasaitasuna emateko etorkizunari begira. Momentuz burumakur sartu dira ontziolara atzotik itxialdian zeuden lankideekin batzeko eta hurrengo egunetan zer egin erabakitzeko.